Lumak arrotu, armairuak apurtu! Lumak arrotu, armairuak apurtu! Lumak arrotu, armairuak apurtu! Arrotu, armairuak apurtu! Lumak arrotu, armairuak apurtu! Lumak arrotu, armairuak apurtu! Transfoboak zutara! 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 Durangon ere marikak bagaude! Durangon ere marikak bagaude! Durangon ere boierak bagaude! Durangon ere boierak bagaude! Durangon ere bisexualak bagaude! Ika, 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 izan zaitez marika! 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 Era, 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 izan zaitez boiera! Exiliatuak etxera! Exiliatuak etxera! Exiliatuak etxera! eguna ospatzeko batu gara gaur hemen. Ezinbestekoa da egun honen jatorria gogoratzea. Hau da, 1999ko ekainaren 28an New Yorkeko Stonewall Inn tabernan poliziaren indarkeria eta represioaren aurkako matxina da. Gau hartan, homosexualitatea oraindik ilegalizatuta zegoenean, polizia bortza sartu zen tabernara eta bertakoen aurka oldartu zen. Gauean bertan, eta hurrengo egunetan, queer kolektibo horrek jasandako eraso poliziaren kontrako manifestazioak eta aldarrikapenak egin zituzten. New Yorken ez ezik, Estatu Batuetako eta Europako beste hiri batzuetan ere. Beraz, ezin dugu ahaztu queer arrotasunaren eguna indarkeria
polizialaren aurkako, hau da, estatuaren botere eta kontrol mekanismoen aurkako iraultza izan zela jatorra. Eta gaur egun ere badugu horren harira zer salatu. Ertzaintzak askatasunaren flotillako kideak loiura heltzean eman zuen erantzun bortitza. Errekale horri eraso egiteko pertsona zaurgarriak instrumentalizatu izana, eta beste. Gure kasuan ere, martxoan antolatu genuen ekuirnozio jaia ospatu genuenean, udaltzaingoak oztopatu gintuen. Hala, argi dago, gure askatasuna ez da bateragarria poliziarekin. Hala ere, beste sektore batzuetatik ere badator gure komunitatearen kontrako indarkeria. Gorakada erreakzionario testuinguru honetan, fasismoak eta talde trans baztertzaileak bat egiten ari dira. Talde hauen helburua gizartea zatitzea eta gure komunitatearekiko mesfidantza zabaltzea da. Bernedoko udalekuen kontrako indarraldia da horren adibide eta izan du ondoriorik. Hemen gaude, gure komunitatearen kontrako eraso orori erantzuten. Baina baita bestelako indarkeria eta zapalkuntza mekanismoen aurka borrokatzen ere. Gu zapaltzen gaituen sistema kapitalista berberak beste gorputz asko dituelako menpean. Horregatik, egun honetan ere, talde zapaldu ororekin aliantzan egingo dugu borroka. Stonewallen ere, lehenengo lerroan zeudenak pertsona trans eta arrazializatuak ziren. Horiek guztiak gu gara. Horiekin guztiekin, baino ez gara. Gora queer elkartasuna!